Pasando ahí. Ahí va. ¡Aire! ¡Epa! ¡Alza, niña!
Eso. Goitek eta jotzea, Goitek eta jarra,
ospatzen ari gara, 3. urtea da. Eta bereziki, ekitaldi hau, Leitzeko emakume artzainek omentzeko ekitaldia da. Halaxe antolatzea erabaki baitzen, emakume artzain eta gaztagilek goraipatzeko. Emakumeek baserrin, etxeko lurraldeko ekonomin, hartzantzan, egindako lan hori azpimarratzeko, goraipatzeko. Berak egindako lan hau dena aitortzeko, zuek hementxe presente zaudeten emakume guztik induzuen lan aitortzeko. Genero ikuspegitik emakumea bisibilizatzeko, ikusarazteko. Izan askotan jardun hau lotzen du gizonezkoakin. Gizonezkoa pentsatzen ditu askotan, baina emakume asko eta asko ibili da eta zabiltzate lan hontan. Eta realitatea bestelakoa delako, horretxegatik, jardun hontan emakumek duzuen garrantzengatik, zuen esku hartzea funtsezkoa, beharrezkoa izan du delako, heldu da omenaldi hau. Zuei tokatu zaizue askotan, emakumei tokatu zaio askotan, bere gaina hartzea, hartaldea, etxea, familie. Eta bate aitortzai gabe gainea, indako lan hori dena inda, bate aitortzarik jaso gabe. Emakume hartzaina izan du da, giltzarri izan du da, transmisioa bermatzen eta sektoren eraberritzen. Eta horregatik, gaur, emakume hartzainek eta gaztagilek dena gogoan hartuta, omenaldi hauxe egitea erabaki da. 3. urtea da, joan den urten Araitz Betelu nintzen eta lehenbizikoa Larraunen. Hain ordezkaritza bat etorri da, eta oaintxen Larraun eta Araizko emakume hartzainen ordezkaritzan izenen, duela 2 urte Larraunen abitutako ekimenan lekukotza ekarri due, Baraibarko Izaro Noainek. Zein da Izaro? Zu, osongi. Izaro namona gaztagilea eta hartzaine da, eta Izaro kontatuko do pixko bat, emakume hartzainen belaunaldi berrien begietatik pixko bat nola ikusten duen egoera hau. Izaro nahi duzunen. Amonan ikasi, Baraibarkoa, ezkondu zenean hasi zuen hartzain ibilbidea. 50 urte baino gehiago igaro dira, eta oraindik jardunean jarraitzen du. Berak beti esan izan du, gazta salmentari esker, Euskal Herriko hainbat toki ezagutu dituela, eta baserria aurrera atera duela. Eta gaur egun gazta saltzen jarraitzaz harro dago, eta ni ere berataz oso harro nago. Eta oan Izarok eta Lorea Goikoetxeak, Lorea ere hartzainen alaba da, biek Larraun eta Araizko emakume hartzainen izenen larrosondo bat ekarri due eta emanen die Lourdes Sorroni eta Aintzira Olalde Alduntzini. Larrosondo honek irudikatu nahi do, hartzantzak dun bere polik eta gozotasun guztikin batea, tarten arantzak ere izaten die, tarten, asko jakinen duzu hori. Eta, oain ustut, intzarak, Lourdesek eta biek hitzartuko due. Amona Bilobak. La Rosa arantzaz eta edertasunez betia, hartzaintza, natura, baserria, emakumea, tribua, arantza asko, lana, nekia, babes falta, baina edertasun gehiago, askatasuna, familia, arnasa, bizitzaren taupa. Baserria, bizitzaren oinarria, elikatzen gaituena,
gaur egungo erritmo azkarra geldiarazteko ispilurik handiena, norbera, besteak, konektatzen gaituena, iragana, oraina eta etorkizuna, esentzia, bihotzez eskerrak amari, amonari, eta urtetan isilean gorputza, burua eta bihotza lurrari eman dioten emakume guztiei. Eta esan nahi nun idatzi hau gukina ez dela, baizik eta Aitziberrek, Aintziran Amatxok, nire alabak. Transmisioa kateak segitzen duela erakutsi, ziruen arten osatutakoa, bitu ze polite. Eta hitz goxoin ondotik, oain, momentu polit bat, aurtengo gazta berrie ebakiko du, oaintzen ebakiko due, eta aurten hori izanen do, bizitza oso hartzaintzari eta gaztagintzari eskaini dion emakume batek. Lontxa Zabaleta Gorrizkoak ebakiko do. Lontxantzat bezala xen, gaur, hemen elkartu dien emakume hartzainentzat bezala xe, hartzaintza eta gaztagintza bizimodu bat izan du da, eta baserri kulturan adierazpen bate bai. Baserrin etorkizunen ingurun, zalantza asko zeuden garai bat jakin baten, zonaldeko beste zenbait emakumekin batera, hartzantza eta bereziki gaztagintza ogibide bilakatu zuen. Lontxak eta beste emakumek. Eta Izaroko rasieran esan duen bezala, plaza hontan, ostielero, iten den merkatun izan da lontxa, 25 urtez. Haupa lontxa. Bere etzat ohorea, gazta berria ebakitzeana. Leitzeko emakume hartzainta gaztagile guztiri opari bana emanen dizuegu. Gaur hemen elkartu ditu, aur eta gazte denboratan hartzantza bizi modu izan dituenak, edota bizitza oson izan duenak. Eta egun ofizioni jarraitzen diotenak ebai. Batzuk ogibidetzat eta beste batzuk afiziotzat izan due. Hemen gonbidatu mordoska dao, gehiago ere izan du die, denek ezin izan du gaur etorri, baina denentzako da omenaldi berezi hau. Eta denak kontun izan ta, aleie urte askotan, baserritan, ardi asko izan da, ardi zientokin gaztak egiten zien, eta beraz, garai urte luzeko garaiek hartu ditu, gaztagilek, eta emakume asko haitxu die, gaur ez bazatea ere, ari. Beraz, denentzako omenaldi honekin batera, opari bana, oroigarri bana jasoko duzue, holako brotxe bat, okilekin dako brotxea, eguzki lore bana jasoko duzue, eta izenak esan dela arrimatuko zatea. Sarioik emanen ditue, hementxen ondoan ditu, batetik Ruben Goñi, Landa Garapen Sailetik etorri da, Patxi Saez, Turismo Sailen izenen, Maider Ramantegi Leitzeko udalean berdintasun zinegotzie, besteak beste, eta Gustavo Ortiz de Barron Plazaolan izenen, lauek aiko die sarik banatzen. Eta ea zerrendatxokin hasiko ga. Joan txenetik, Miren Alduntzin. Altxa Miren. Poliki, trabatu gabe, osongi. Miren Alduntzin. Sorotik, Miren Alduntzin, lehen guzue? Ez, hiloa.
Begoña Arrizurieta. Mare Arrizurieta. Hemen 3 aizpe baditu. Eta 3. Maite Arrizurieta. Aitziber Astigarraga. Teresa Bildarraz. Miren Gogortza. Aintzira Pagola. Aintzira Pagola hemen da? Zer? Aintzira Olalde. Abizen aldatu diu? Gotzone, emaiozo saskitxo beste bati? Gotzonez ez doraintzu zaurrengoa eta. Guain, Aintziran amona, Lourdes Zorron. Mikaela Zabaleta. Ze poza, ze lehante emakume horienak aurren ben pozpozik. Feliziana Zabaleta. Pakita Zabaleta. Guen berriz altxatu beharko do, Lontxa Zabaleta. Joakina Zabaleta. Mari Carmen Zabaleta. Mari Joakina Zabaleta. Gero Zabaleta abizenak, ez du galerek izanen, badule etorkizune. Ez da etorri, ados. Ez bada etorri, lasai jasoko du, emanen dio besten bati bere oroigarrie. Ana Beatriz Zabaleta. Eta Zabaletakin bukatzeko Isabel Zabaleta. Mentxe. Haupa Isabel. Eta zetatik ara joanenga ikusi baitot iritsi dela Arantxa Arraraz. Mila esker etortzatik, Arantxa. Eta honako emakumeoik ere zerrendatu nahi ditugu, ointzatero oroigarrik hemen daude, ezin izan du hemen izan, bakarren baten familiartekoik balin bada, nahi baduzue pasa jasotze oroigarrie. Juana Maria Alduntzin, Lourdesa jasoko du. Eskerrik asko. Maria Jesus Agirre. Maritxu Balestena. Maritxu hemen da? Maritxu Balestena. Bai? Oso ongi. Eskerrik asko tortzatik zure, Maritxu. Mikaela Barriola.
Maite Barriola eta Maria Jesus Barriola. Jasoko dituzue, ados. Franziska Baztarrika. Pakita Gogortza. Jasoko do, Pakitana Isabelek. Mila esker. Pilar Gogortza. Lurdesek aizpena. Mikaela Barriola. Esan aldot? Errepikatue. Malen Lizarraga. Eneritz Loiarte. Ima Makazaga. Eneritzena Pakitari. Ados. Bai. Ados. Mila Olano. Maite Saralegi. Ester Saralegi. Juliana Sasturain. Amaia Sudupe. Ados. Mikaelak jasoko luke. Jasoko do. Teresa Sukuntza eta Mikaela Sukuntza. Eta azkeneko bi Zabaletak, Teresa Zabaleta eta Aitziber Zabaleta. Batxalo bero bat den denai. Bueno, eta goxo bukatzeko, kanta pare bat aituko ditu. Tolatxeneko Itziarra Azpirotze kantatu eta Ander Perurenak musikaz lagunduko do. Batetik kantatuko ditue Miltxoko Artzainen bersoak. Leitzako Arroz Nabarrak liburudun Patziku Perurenak jasoak, 1880ko elurte handin arira jarritako edo gertakizunari jarritako bersoak kantatuko ditue. Eta harren segiden bigarren bat, Oilur, Oilur abestie. Zuentzako emakume guztintzako, baita bilduzate guztintzat jakine, goxatu, Itziarren ahots goxoakin, da Mikelen musikakin. Azarotik hasita bostila betean, horregon du gerana beti elurpean. Gogorregin diogu bolada batean, mendeko gorostiak zirauten artean. Laro gehiernarea gainera antzuak, txaulako kamainetik aientzat pentsuak. Gero olen gainean antziran kontuak, hartzaiak einen dire hurrengo santuak. Aurten ez dilagundu niri suerteak, hobea dizkiala hurrengo urteak. Zarrak hiltziren eta urderen dur... Barkadik. Aurten ez dilagundu niri suerteak, hobea dizkiala hurrengo urteak. Zarrak hiltziren eta baita ere gazteak, bostardi jantxerazte errekan putreak. Adio Leitzalarre Santa sekulako, nien azu horrera gehiago etorriko. Jangoiko gari diot eskerre mateko, Euskal Herria
nonbait gezurrak usteko, jangoiko gari diot esker emateko, Euskal Herria nonbait gezurrak usteko. Eskerrik asko, barkatu, Zara. Oi lur. Nekazari giztan dipatiduri, soroan zut dejonde izula zuri. Zure bazte gurazko aberria, doa zoro ta bertan ikutzia. Oien elur, banin duztu zerea, baina ezin bedo behar goriak, naramagun sorosagar mendiak. Baina ezin bedo behar goriak, naramagun sorosagar mendia. Zuei denai, eskerrik asko denai. Eta bukatzeko ohar txiki bat, eta oharra da, pixko bat bukatzen dunen itxoiteko argazkilarik argazki bat atera nahi dizuela, eta eserita hementxen gelituz atxeztela. Argazki atera bitarten. Eta oain bai bukatzeko eskerritzak Gotzonen esestorainek, eta mila esker denari etortzeagatik, eta segi holaxen, oain arte bezala, guapa-guapak etorri zate gainea, eta bizimodu honi onain arte ekarri duzuen, egin duzuen ekarpen handi hau, zuei eskerri izan dela, eta aitortza honek, gaurko honek balio bezala, bizi pozonekin segitzeko. Mila esker.
orain eskerran tartea dugu. Lehenbizi eskertu nahi diegu antolatzaileei, Plazaolako Patzuergo turistikoari, eta bertako emakume gaztagilei, ekimen honen sortzaileak beraiek izan direlako eta sustatzaileak ere bai. Aldi beren, eskertu nahi dugu baita ere Abelarteko kide guztiei, parte hartu dutelako bai gazta iten, burruntzin, eta honen antolaketa guztian, Alkeko kultur taldekoei ere bai, eta liburutegikoei ere, ostiralean egin genuen hitzaldi bat, eta hor, beraiek lagundu ziguten. Bolondres guztiei, bai dantzariri, Ander eta Itziarri, eta lagundu diguten gaurkoa posible egindu duten persona guztiei. Ze beraiek gabe ezinezkoa izanen zen gaur egin dugun ekitaldi polita hau ateratzea aurrera. Eta bukatzeko finantzaketa ere beharrezkoa da olakoetan. Osea, dirurik gabe gauzak ezin direlako egin gauza asko behintzat, ez? Orduan, eskertu nahi diegu Nafarroako Gobernuko Landa Garapeneko sailari, Reino Gurmenteri, Turismo sailari, eta noski, Leitzako udalari ere berak egin duen ekarpenagatik. Eta zuei, eskerrak, badakigu Leitzeko plaza eta Leitzeko herria oso eskertue izaten dela olakoetan, jende hurbildu egiten delako, eta, mila esker gaur onera etorri izaten guztiri.